Urtero bezala, aste nagusiaren barruan, Bilboko eta Bizkaiko herri askotako pentsiodunak deituta, eguerdiko 12etan egingo da manifestazioera eta bertara denok deituta gaude. Zor eta defizit publikoaren hazkunde handiaren ondorioa jasaten ari gara. Finantza sistema erreskatatzeko. Kapital errentaren mesederako eta enpresa iruzur fiskala errasteko balio duen zerga politika bat ezarri nahi digute. Eta hau dena lan errentaren kaltetan. Hemen adibide bat, 2021 batean burtsan kotizatutako enpresak 64.000 milioi euroko irabazia izan zituzten. Eta horien barruan, energia ekoizten dituztenek 10.000 milioiko irabaziak izan zituzten, hau da, 4 bider gehiago 2020an eta 2019an baino. Ez gaude krisi baten aurrean, lapurreta antolatu baten aurrean baizik. Jendearen poltsikoetatik errenta kendu eta oligopolio finanziarioen energiaren eta lehengaien onurak izentzeko bideratzen diren lapurreta. Prezio igoeren funtsezko arrazoiak ez dira soldatak eta ez da pentsioak ere. Monopolio regimen honetan, beren mozkinek handitzeko prezioa finkatzen dituztena baizik. 2022an soldatak bataz besteko igoera 2,4 izan da, eta pentsioak 2,5. Kepaia berriz 10,2 izan den bitartean. Gainera, 2021 batean, 3 galdu genuen pentsioek. Datorren udazkenean, aberastasuna banatzeko eta generoa ekitatea modu bidezkoan aldeko borroka erabakigarria izango da. Bereziki, soldatak eta pentsioak defendatzeko. Murrizketekin datoz berriro errenta itun baten aitzakiarekin. Baita zerbitzu publiko unibertsalak eta komunitarioak hobetzeko eta defendatzeko garai egokia izango da. Zeren eta murrizketa eta privatizazio prozesu mota guztien aurka egin beharko dugu hau ekiditzeko. Ezin dugu utzi bide honetik joatea gobernu honi. Denok Bilbora, venga!